Pertsona bat bortxatzea deuditzea oso merke ateratzen. Naiz eta agerian ez egon, gizonak ere bortxaketak eta indarkeria jasoten dute. Lehengo urtean 35 neska hil zituzten genero bortxaketagatik, eta zu horietako bat izan zintezke. Noiz bat mehatxatuta edo desio sortu zara zure bikotarekin. Egoera hauek egiaztatzeko, adin ezberdinetako hainbat emakume aukeratu ditugu haien iritzia emateko eta beraien esperientzia azaltzeko. Zer da zuretzat indarkeria? Indarkeria niretzat da tratu txarra emakumeei. Batez ere azkenaldian ohikoagoa den egoera bat da eta bai emakumeenganako eta gizonenganakoa da. Zuk ez duzu nahi hori, sufritzen dezu momentutik. Izan daiteke fisikoki, verbalki, espeziatuki, ez espeziatuki. Zergatik behar dute inbeste denbora eta dutxarra jasaten direla konturatzeko? Burbuila batean bizitzen direlako eta gustatzen direlako. Benetan uste dutelako mantenuta daudela, baina ez da horrela. Eta gainera, beldurra ematen die beren bikotekideak edo bikotekide horiak salatzen. Dakit hor bat barrengo da, barne borroka bat ez, zure gertatzen zaizun hori ez ikusteko, ez onartzeko, zabetek aien itxuten zaitulako, baina bai, behar da denbora, baina gehiago askotan egoera konpontzeko. Emakume desberdinetako elkarrizketak ikusi ondoren, indarkeria mota desberdinetako evoluzioa ikusiko du. Horretarako Alkaserreko nesken adibidea aztertuko du. Miriam Toñita ez ziren 1990ko hamarkadan bizi ziren Alkaserren, eta gau batean festa batera joan ziren. Festarako bidean, kotxe bate gelditu zituen, eta bortxatu hil eta torturatu egin zituen 3 neskak. Ez ziren inoiz berriz etxera bueltatu. Hau ikusi ondoren, gaur egungo kasu ohikoena ikusiko dugu. Hau da, bikote toxikoena. Kaixo neskak! Kaixo! Zer moduz? Ondo? Eta zer egin dezut asteburuan? Ni familiarekin egon naiz. Ni lagunekin. Ni mutil lagunarekin. Bai? Beti zabearekin, ez da? Baitu dalako da. Bai? Bai. Zer da? Ja bukatu dugu. Azte pelma. Normala da, maite nagoelako. Horrela jaretuko duzu? Bai, zaki normala da, bikote batean, ez? Elkara errespetatu behar duzu, Eta ez da beharrezkoa denbora guztien atzetik ibiltzea. Azkenik, etorkizunean saiestu nahi dugun egoera bat ikusiko dugu. Indarkeria homofobikoa murrizteko. Zein nazka! Zergatik. Bi emakume ezin direlako bikote izan. Nor zarela uste duzu? Heterosexuala, normala. Egoera honetan ez dire egon agresio fisikorik, baina beste egoera batzuetan hilketaraino iritsi dira. Indarkeria etorkizuna umeak dira. Horregatik garrantzitsua da txikitatik erakustea zer dagoen ondo eta zer dagoen gaizki. Orduan, benetan materializaren heziketa zuzena da zure umearentzat? Iraganeko kasuak ez dituna gogoratzen berriro errepikatuko ditu. Gu kontatzen dugu haiek ezin dutelako!